Txirrimirri eta txiribiton pailazoak aintzindari batzuk izan ziren. 1984an futbol debateak sortu zituzten. Baina ez kazetariekin, umeekin baizik. Eta adi ume hauek zuten maliziari. Bilbo! Zirkondia da ba, akusu zagaitik, amaikaleo ibiltzen dia zelako eta milaka paiazo. Realean, isadanak dia euskaldunak, eta hobeto jokatzen dute atleti baino. Da atletian denak. Pabetx, denak euskaldunak ez dia behitu. Zein ez ezik? Zein ez ezik? Juk jainkez. Hori entrenadoria da, ez da jokalaritza. Eta ze berdina da. Atleti zarragoa da erreala baino, eta zuk esan dezunez egia. Eta ia, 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 du hori. Nere usaz ez duen pauta ez da Jaimitoren ere ez.